Inbestidura saio honetan aditzera emango dut zein helburu, erronka eta proiektu planteatzen ditudan Euskadirentzat 2020 urteari begira. Lehentasuna orain arteko berbera da, hazkunde ekonomikoa eta enplegu sorrera bermatzea. Joerak eta zenbatezpenek onak izaten jarraitzen dute, baina oraindik ere krisiaren ondorioak nozitzen ari gara. Ziur nago guztiok bat gatozela honetan, hazkunde ekonomikoari eustea eta enplegu gehiago eta kalitate hobekoa sortzea da ongizatea bermatzeko biderik onena. Eta gure gobernua ezkerreko gobernua izango da. Askatasunaren eta berdintasunaren gobernua. Herritar guztiekin bat bera ere atzean utzi gabe aurrera egingo duen gobernua. Elkartasuna izango du ardatz. Herritarren arteko elkartasuna, batez ere ahulenekiko eta belaunaldi arteko elkartasuna da azpimarratuko duguna. Esperantzaren eta usardiaren gobernua izango da, 21. mendeko gobernua, eta ez beldurrarena edo etxipenarena. Beldurtuta eta etxituta edukina izan gaituzte, baina ez dugu etxiko. Eta enplegua izango da Euskal Herria Bilduren lehentasuna eta obsesioetako bat. Lana egin nahi eta lanik egin ezin duen pertsonari duintasuna bere ukatzen zaio, eta hori ezin da onartu. Lau urte hauetan zehar, lehendakari gisa agerian utzi dut bainik, bai Jaurlaritzak konpromiso bat izan dugula gizarte politikekin eta zerbitzu publikoekin, kohesioaren eta bizikalitatearen berme diren aldetik. Eutsi egiten diot politika publikoen jasangarritasunarekiko dudan konpromisoari. Bai baitakit enplegu aukerak sortzea dela bene-benetan gizarte politikarik onena, eraginkorrena. Bidea egiten hasteko ordea, derrigorrezkoa da maldan berez jarraitzea. Buelta hartu behar dugu eta horretarako Espainiatik etorri zaizkigun eta hemen bertan hartutako hainbat neurri irauli egin behar da. Murrizketarik gabeko herria aldarrikatzen dugu horregatik. Enplegu duin eta seguruaren eskubidea bermatu nahi dugu. 52.000 pertsona hil dira Euskal Herrian aurten. Pentsioak ongizate soziala bermatuko duen gizarte bat bermatu nahi dugu. Herritar guztiei bizimodu duine eskainiz eta apurka sortzen ari den abiadura ezberdineko gizartea ekidinez. Lau urte hauetan zehar berretsi eginda Euskadin bakea. Bete da desio eta herrika pertsonal zein kolektiboa. Orain, gizartea elkartzen eta ehuntzen jarraitu behar dugu. Amaiera eman behar diogu etaren armagabetzeari eta desegiteari. Jauzi bat egin behar dugu benetako bizikidetzara, bakearekiko eta giza eskubiodekiko konpromisoa oinarritutako kultura baten erreferente bilakatu behar dugu Euskadi. Era berean, uste dugu beste espetxe politika baten beharra dagoela, garai berri honekin bat datorren espetxe politika baten beharra. Halaxe helarazi diot azken lau urte hauetan Espainiako gobernuko presidenteari, eta halaxe egiten jarraituko dut. Bake eta elkarbizitza landuko duen gobernua izango da. Egungo aroari amaiera ematen laguntzen jarraituko duen gobernua. Eta egia, justizia eta errekonozimendua aldarrikatuko duena, biolentzia pairatu duten guztientzat, guztientzat. Zentzu honetan, protagonismoa parlamentu honek, Nafarroako parlamentuak hartzea proposatzen dugu, eta parlamentu honek eta gobernu honek babes osoa eman nahi die nazioarteko harreman taldei euren lana normal egin dezaten, Espainiako Auzitegi Nazionaletik pasagabe. Eta pausu zehatzak proposatu eta gizarteari ditzaten. Presoen egoeraz, erbestean dauden gizon emakumez, justizia transizionalaz, biktimen errekondozimenduaz, desmilitarizazioaz, memoriaz, azken mendean izandako biolentziak Euskal Herrian utzi dituen ondorio guztiei buruz. Autogobernua funtsezko elementua da Euskadiren erakundetzean. Azken hamarkadetan lortutako ongizate maila ulertzeko ezinbesteko osagaia izan da. Legebiltzar honek Euskadiko aniztasun politiko eta soziala islatzen du. Legebiltzar honek islatzen duen heinean
autogobernuaren alde egiteko eta etorkizunerako beste esparru politiko bat bilatzeko erakunde nagusia da. Eusko Jaurlaritzak eta Legebiltzarrak elkarrekin lan egin behar dugu erronka honi aurre egiteko. Printzipio demokratikoa eta legezkotasunaren printzipioa uztartzen eta errespetatzen asmatu behar dugu. Foro horretan, Gernikako estatutua defendatuko dugu. Ura osorik bete dadin lan egingo dugu. Euskadirentzat akordio politiko berri bat lortzeko eta estatuari itun bat proposatzeko ere baliatuko dugu foroa. Herri honen burujabetzaren aldeko gobernua izango da gainera. Euskal Herria bildu da gaur-gaurkoz, independentziaren bidea berehala egikaritzen hasteko helburua duen indar bakarra. Eta alegin guztiak egingo ditugu herri hau independentziaren bidean jartzeko. Independentzia nahi eta behar dugu herri justu eta duin batean bizitzeko aukera bakarra delako. Hobeto bizitzeko libre izan beharra daukagulako. Pentsatzen dugu Madrilek betiko lepotik burua ezazkoa emango diola berriz ere hemen erabakitzen denari. Hemen erabakitzen baldin bada behintzat, herri hau nazio bat dela eta bere etorkizuna askatasunean erabakitzeko eskubidea duela. Eta horregatik ez da aukera bat ezezkoa jasotakoan besoak gurutzatuta gelditzea. Hori, 2018an egin daitekeela ikusten dugu Euskal Herria Bildun. 2018an estatus politiko berriaren inguruko kontsulta lotestea.